Atzaldion, gaurkuan bertan hemen batu gehan danoi, eta gaurkuan baitxare, etxetikan gaurko ekitaldi hau jarratxuko dezuen guztioi. Gaur hasiko galako, aspaldiko asmue izan dan kontu baten, eta da, pleno honen misuekin. Eta horren, aspalditxikan udalak esku hartian eukiduan eta lantzen jardunduan zuzeneko emisio honen gaixa gauzatu etxen da, gaurtik aurrera, eta helburu, garrantzitsua, herri baten bizitzan, hain garrantzitsua den plenua etxeetatik edozein mutrikuarrek jarratxu alizatia. Horren espero daigun, ondo jutia gauzak eta jendia posigatzia. Hori esan da, gaurko saioekin hasiko geha eta gai horrena errepasatzen badeu, aurreko akta eukiko dugu, gero udaleko erabakisak eta kudaketa kontuak, eta gero bi gai eukiko ditugu plenua bukatu berretik, erregu kaldereta pasatu berretik. Bat, izango da, bake epaile titular eta ordezkoaren aukeraketa, prozesuaren lanketa, eta bigarren gaizi izango animaliak edukita babesteko udal ordenantzaren onarpena egoki ikusten bada. Orduan, 2008ko abenduaren 31ko udalbatzen ohiko osoko bilkurako akta dakau, gaurkoan onartzeko, zehose ikusi baldin badezue, aipatzekoik. Beraz, abenduaren 31ko udalbatzaren akta onartuta gehatzen da. Eta pasatuko ea bigarren puntua, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematera. 2008ko abenduan emantzian alkate ebazpenak, hirigintza ebazpenak eta ongizate ebazpenak banatu zian deialdisekin batea. Eta hor, dakigunez, agertzen dira zenbakixa fetxak eta gaixak, batzuetan ez dian nahiko izaten, da argibideik edo bihar izan ezkeo, eskatzia dakazue. Erki. Ez batzuetan izatea, erki. Oso ondo. Kudeaketan inguruan, dakigunez pixkat errepasu etxen dugu olako erabaki formalak eta agiri bidezko erabakixez gain udala pixkazetan ari dan, motz-motzian badare, nik 4 puntotxo nahi nituzke agertu, irutzen zatelako, importante izan likela ipatzi, ezta? Batetikan, azkenen udal batzen gendun abenduan 31an, eta komentatu gendun abenduan hainbat ekitaldi intziala, eta, modu posgarri zen hartu zialarek, eta abenduaren 31atik ona errege eguna, errege bezpera egun euki gendun, eta arek ere sortu zuan pixkat, zein bieu ez, COVID-an asunto honekin, bakizue dana zaildu egin dela, eta egin gendun olentzerotan nintzen bezala, estremin bidez, lagundu zizan niru erregiai mutrikuko umien gana aiatzen, eta ez dakar goguan, baina 80 bat ume ustete izan ziala harremanetan jarri zianak, eta umien pozo hori ere lortu gendun neurri baten bintzat betetzen, ezta? Gai txikisa da beha, baina iruditzen zat, erreko txikisentzat gai haundixea dela, eta horretxio aipatzet, ez. Bestetik, aurreko udalbatzetan, bi udalbatza okerrezpanabil komentatzen gendun, mijoan saneamenduan inguruan uragentziakin batu ginala, eta uragentziak komentatu zigula, 2021 hasi berri dugun urte honetan, zeintzu zian bere asmuak, eta pixkate mijoako saneamenduai astindu bat emateko, edo martxan ipintzeko pausuek eman nahi zituela, eta, arekin buelta guinean, uragentziatikan, eta handikona indeu beste harreman bat
beste bi erakunde implikatukin, ur kontsortzioa eta Diputazioko mugikortasun departamentuakin, eta bisetan ere agertu digute euren aldekotasuna. 2021 urte honetan egoeraren azterketa ingo dela uren inguruan eta sortzen dian ur zikinen inguruan eta hori kontsortzioan aldetik, ur agentziakin batea lan egingo doala, eta mugikortasunak ere agertu zigun bere prestutasuna, saneamenduaren momentua jatzen danean, eurak ere hor egongo diala. Hitzetan. Gero, lantzen jarraitu beharko dugu eta hitzetatik papeletara ere ekarri beharko dugu noiz on noiz, ez? Baina, bintzate, ez dut topatu inor esan digunik ez dauela euren agendan eginkizun hori eta modu baikor baten zatzen dugu, ikusten dugu. Hori esan da baita ere, ura agentziak aste honetan, atea dugu lehiaketa bat, Nijoako saneamenduaren proiektuaren idazketarako. Eta hori ere da oso datu positibua erakusten digulako. Donostian izan ginean, Inigo eta Bixok, han adierazi zigutena, gauzatzen hasi diala, ez da, alde horretatik posik. Pixka, sare kontuetan, tubuak eta urak lagata, tubuak inzeitzukeu, baina zetugo zuntzan tubuak. Zuntzan saria, hau ere aurreko baten komentatu gendun, enpresa batek jardun duela herrixa zaretzen, zuntza herri osuan zabaltzen, eta jakin genduen herriko bi gune gatu ziala zaretu gabe, Burumendi aldia, Molla Berri eta Burumendi aldia eta Samikoiako azkenengo etxe inguru hori, eta iruditzen zitzakun, peni izango zala herrixa ez erdizka, baina, herriko gune batzuk gabe gehatzia eta eskatu gendun bilera bate zaretzen jardunduan enpresa horrekin, aurreko hastian engendun, eta esan ziguten bi gune horietaz gain beste, ez dakar goguen, baina beste bi hiru punto ere badozela pixkate urontzako konfliktibua diazenak zuntza eramateko, zuntza aliatzeko, eta agertu zizion, udalan interesa izango litzakela eurai laguntzia. Eurai lagunduaz, herritxarrai zerbitzu egoki bat emango degulako, ezta. Ondo ikusi zeuen, hasiera baten eurak mutrikuko eginkizunak amaitzutzat ematen zituen, baina, gure interes hori ikusi txakuan, adierazi ziguten, txosten bat ingo zigutela, eskatu zizion, ze behar eukiko leukien eurak. Zerretxio etzeuen egin zeuenian, ze arazokin topatu zian, eta arazo horren azterketa bat ingo dugu, eta gure esku dauan neurrizean, lagunduko dixau, sare hori zabaltzen, ezta? Batetikan gure lurretatik baldin bada arazo gitxiongoa, Burumendi alde hartaiatzeko, igual portu ere mutik ere junbiarko geha, eta, Puerto Zena akaso junbiarko geha. Baina, helburua guretzat izan beharko litzake etxeetan eta iatzia, ezta? Hortan ahia. Eta amaitzeko COVID-an inguruan, ez hausnarketa, Gabonetatik ona ikusten ari geha Eskualerri osuan pixkate semaforo danak gorritzen nahi diala, geu ere gorri onginan zapatuko datu izan zen, datu gorrixa, baina egun bateko izan zen. Zapatuan gorrixa nion, da domekako datuekin berriz ere naranja sartu ginen, da hor zeitzeun naranjan, gaurko datu izan da bi kasu izan diata, bataz bestek, tasa, 251 dakau. 500ekin bakizue, neurrixak areta zorrotzo bihurtzen diala, ostalaritza itxitzen dela, eta herrixan bado olako kezka bat, numero horren inguruan, herridanetan dagoen bezala, ezta? Baina, esan aldeu nahiko ondo gozela, egondia pasaren hastian ustet izan zala 6-4 kasuko bi egun izan zian, brote moduko bat edo, eta gurietan, gure tamainako herrixetan, zei kasuko egun batek, pixka determinatu itxen dugu, ez? Baina, emateu
herri mailan ez dakaula olako egoera okerrik, eta izan deixala hola, ez da, luzaruan. Baina, bueno, ala ere pixkat atentoan beharko deu, eta noski, lehengo osasuna, eta gero osasunaren ondoren, bizitza kalitate eta lana eta gauza horrek ere zeitzu beharko da zeintzen, ez da. Nik horrek esateko nakazenak, eitorrek ere ustete zozen izual esan. Bai, atzaldeon, kiroletikan esan azkenian, Josebak esan doan bezala, COVID-ai lotuta, hor eskola kirola eta kirol eskola paraute ondiala. Urtarrilean, baimena etorri izan bezain laster, batzarren ginen, bai guraso elkartiakin, eta bai bertako langileakin, da erabaki ginen, eskola kirola martxan ipintzia. Bai hori guzteo ezinbestekoa dela, herriko umiak, bai mutil, bai neskak, kirolen behar duela. Orduan aldan neurrixen, eskola kirola eta kirol eskolak martxan doz, protokolo danak garantizau etxeia, eskola kirolian, eta Josebak esan doan bezala horreten gehi ikusten, astelenian da ostegunian zedatu dakan, porque herrixa gorrira pasatzen da momentuan, hori ere gelditxuen beharko zen. Eta garapena lotuta, Gabonetako kanpaina euki ginen, bukatu zen. Emaitzak, azkenian gure balorazioa da, honezan zala, 36.000 boleto eman zian, kontutan euki behar du boleto bat ematezan 10 euroko, orduan horri ikusten dela da, honekin, atealeiken lehengo datua da, 36.000 boleto eman da, 760.000 euro mogitxu diala herriko merkatari, ostalari eta zerbitzuetan. Hau esan da, datorren hastian engoreu sari banaketia, eta 19 sari txikan, bagoantikan 5 faltaria. Orduan, ikusien, etxian dakazuen boletuak, saritua zeaten, porque pia bentsat bukatzen dijua, da espalin bare urtetzen, hori da, bixar bukatzen da, espalin bare urtetzen, ordezko ana jun beharko gea. Erki, horrek izateko zuzenak. Eta gai horreneko 3. puntua pasatuko gea, eta dakau bake epaile titular da ordezkoaren aukerak eta prozesua dakau mintzagai. Eta esango dugu, deialdi hau etxia goizku izaten dela 4 urtero, azkenengo deialdi zeintzan 2016an, eta deialdi hartan, gaurkoan bezala, deialdi osteko prozesuan egontzian hautagaien artean bat aukeratu zen bake epaile izateko eta bigarrena ordezko izateko. 4 urteren buruan 2020 urtia dejunda eta guain tokatzen zaku berritzia. Tokatzen zaku ez, tokatzen da berritzia. Horran, prozesu hortan, udalai dagokio oinarriak onartzia eta deialdia etxia, herritxarrek nahi duen interesadaken herritxarrek izena eman alizateko, oinarri horrek eta deialdia gobernazio batzordian lantzen jardun dezue, pentsatzen dute gauza estandarizatu dela eta nahiko betiko izaten dela, baina horren lanketein da. Eta guk gaur deialdi hori ontzat ematen badeu, hautagaiak izen emateko 20 lan egun izango dira, 20 lan egunetan jendiak izena eman ahal izango dugu, eta ondoren 20 lan egunetan izena ematen duen hautagai horren zerrendi hartuko da, eramango da gobernazio batzordea, eta gobernazio batzordeak zerrenda horren egokitasuna baloratuko dugu, eta urrenkera bat proposatuko dugu. Ondoren, gobernazio batzorde informatzaileetikan udalbatza ekarriko da hautagaien proposamena egiteko, eta udalbatza honek enbiarko deu proposamen hori Euskadiko Auzitegi Nagusiari igorri. Gero organoarek, Euskadiko Auzitegi Nagusiak
izendatzeko. Guk ez dugu izendatuko, guk proposatu etxen dugu, gero justizia alorreko Euskadiko Auzitegi Nagusiak izendatzeko. Lehen esan dut, edozein herritarrek izena emateko. Ez da edozein herritarrek. Horre bado araudi bat, eta araudi hortan aurre ikusten da hainbat egoera, eta interesa dakanak, hemen sostenok, edo etxietatik segitzen sostenok interesa baldin badakazue, nik uste udaletxetik agertu, eta esango zatzue nun aztertu daitezken, deialdixea bea, ez da, deialdixea bea eukiko dezue aztergai. Baina, aurreratzen dut, 18 urte beteta euki behar dela, ezintxasun fizikoik eta fizikoik ezin dela euki, auziperatua eta doluzko delituengatik auziperatua edo kondenatua ez izatia, holako kontuak, ez da. Administrazioan sartzeko oizkuak izaten dian, baldintzak izaten dionek. Euskaren ezagutza eskatzen da, kontuan hartuta mutrikun dakaun Euskaldun kopurua eta zehazta indizia. Eta gero, hau ere importantia edo, kargu politikorik edo sindikalik ezin dala euki, oda gutako eozein ezin izango litzaki izan bake epaile, ez da funtzionario edo administrazio bateko langile balitz ere. Abokatuak ere ez, prokuradore lanetan dabiltzenak ere ez, enfin, olako zea batzuk badoz, horrek konsultatu inbiarko dira, eta konsultatu nahi ditzunak deialdia horreukiko dugu ikusgai. Bai? Besti gabe, horrean bozketara pasatu horretik, zozen nahi bezue komentatu? Piskatu gozatzeko bakarrekan, beste gauza ondurik esan gabe ez. Hau, ondo esan dezun bezala, laurtia mehin izaten da, eta jende asko iruditzukosako gauza txiki badala, baina aldi berian nik uste garrantzizkoa dela, zerbitzua betetzen dugu, jende asko ez dugu ezagutzen, baina zerbitzua bai betetzen doala, eta zoritxarrez, gero eta herritar gutxi hurbiltzen dagoelako eginkizun batea, zeure asko buru haustiak sortze ditu batzuetan, eta rekonozimentu ekonomikoa apenas daka. Ez da bihar bezala baloratu izaten. Baina nik baina nukena da markatu etxen duen lana, oain nik zorionez badakau mutrikun, eta egongo aldia, urrengo zerrenta osatzeakoan jende geixo, horretarako, nik aldarrikatu euren pertsontasuna eta euren borondate hori, ez? Olako eginkizun bateako, eginkizun publiko bateako, eukiko duena, ez? Eta zoritxarrez, bai eta jendik itxio animatzen da, ez dolako komplikazioak nahi, ez dolako saltza rarotan sartu nahi, baina biharrezkoa da, eta zinegotzi izatia, o alkate izatia, eta beste kargu publiko izatia importantia dan bezala, importantia esan zerbitzu aldetik, olako zerbitzu bat ere bai importantia da, orduan bai komuniko litzakena da, berritxarrai alde horretatik indizun deialdi hortan, animatzea, borta apuntatzeko ez. Ni Jose Angelek esan doan hildoan guztiz konpartitzen dut argumentazioa, uste hemengo gudanok konpartitzen dugula, badakigu ez dela erreza, hori, gero jende gitxi apuntatzen dalako, baina bere garrantzia dauka, lehentasuneko gai bada eta bere beharrezkoa daukagu udalean. Gu hemen gauden bezala, beharrezkoa da mutriko gukizea bake paile bat, eta aldarrikapen hori, egin dago aldarrikapenekin bat. Erki, horrean, iruditzen bazatzue, bosketa pasatuko beha eta bake paile titular eta ordezkoaren aukeraketarako deialdia onartzearen aldeko boskak. Beraz, hau batez, onartuta puntua. Eta gai ordeneko laugarren puntua sartuko ea, animaliak eduki eta babesteko udal ordenantza. Gai honen berri, Garoak emango digu, gobernazio batzordeko burudan aldetik, bere batzordian indalako lanketa hau, da pixkat azalpenak, zeure kontu. Arratsalde on danoi.
gai honi loturiko lehen ordenantza bat onartu izan zen 1986an. Eta momentu hartan aitzindarixa. Eta 5 urte dira zaharkituta du, pentsau, ordenantzia pesetetan do, momendikan. Ordutik gizartean aldaketak eman dira. Animalien ganako sentsibilitatea gehitzu da. Eta animaliko puru ere, mutrikun ere, nabarmen igo da. Azken 10 urtietan, 700 txakurretik gora. Eta horren ondotik lege berriak onartu dira, gai honi buruz, eta eguneratu beharra egon da gure ordenantzia ere. Testu proposamen berrixa prestatu da, hilabetietako lana izan da, herriko eragileekin egongea iradokizunak eta ekarpenak entzutzeko, eta denon artean proposamena osatzeko. Gu geure aldetikan udalian lanian hasitza bagozen ere, Mutrikuko txakur taldia sortu zen, eta gurekin harremanetan jarri zian bilera bat eskatu zuten gai honen inguruan hitz egiteko, eta 3-4 bilera egin genitxun Mutrikuko txakur taldiakin. Eta nolabait, beurakin bilerak egitxiak ere, prozesu hau askartziek garri zoan. Bertan araudisa zehazten eta proposamena lantzen saiatu ginen danon artean. Mutrikuko baserritxaren elkartiakin ordezkaritzekin ere ingendun bileria, beuran ekarpena jasotzeko, eta ondorengo pausu izan zen, herritxarrai galetegi bat etxia. Txakur jabien ikuspuntua bagendukan ere, txakurrik ez dakenen iritzisa ere jaso bihar zalako. Segure helburua elkarbizitza bermatzia zen ordenantza honekin. 600 lagun ingurun erantzuna jaso da, eta gure ikuspuntutikan erantzuna osona izan da. Adinan araberako erantzuna ere, orekatu izan da. Hau, batzordian azaldu zen kezka hau, sare sozialak erabilitzu ditugulako, WhatsAppez edo web orrialdean jarri dalako bakarrik, eta horri igual adintarte bat piskat aidean geratu eteko salakuan, baina batzordia eta gero datuak begiratu ditugu, eta ikusten da orekatu da, 16 eta 5 urte bitxartekuak 94 lagun izan dierantzun dauenak, 26-35 urte bitxartekuak 112 lagun, 26-45 urte bitxartekuak 154, 26-45 bitxartekuak 106, eta 56 txikan gorakuak 108 lagun. Orduan ikusten da, iritsi gehala adintarte daneta. Dana dela, hau eindan lehenengo galdetegixe izan da, herritxarrei zuzendutakoa, eta hurrengoan saiatuko gea esparrua zabaltzen. Udalian, gero, hurrengo pausua gobernazio batzordian landu da, danok, alderdi danon artean, eta gaur dagokigu udalbaltzak onartzia, ordenantza. Gero, tramitazioaren aldetikan, 30 lanegunez jende aurrian esarriko da, iradokizun delegazioak aurkezteko, espaldin badu horrelakorik, automatikoki gaurko erabakisa, behin betiko bihurtuko da eta indarrian sartuko da. Eta alegazio hori balego, berriz ere gobernazio batzordetikan pasatuko genduke, alegazio hauek aztertu eta berriz ere udalbatzak onartu beharko leuke proposamen berrisa. Hau esan da, hurrengo paustua, gure partetik izango da kontzientziazio plan bat eitxia. Etxedan eta bidaldiko da arautegi berrixan eskuliburua, laburpena noski, zebea ordenantzia nahiko luzia da. Eta hor, denbora tarte bat emango da, kontzientziatzeko, arautegiko neurrixaz jabetzeko, barneratzeko, eta bestalde neurrixetako badalako animalidanak erroldatuta izatia udalian. Orduan, epe bat emango da, eta erroldatuta dozenian danak, basiko gea aktuazio planakin. Jarraipen zorrotza ingo da udaltzainen eskutik. Horixe, alde batetik izan detena, berroldatu teotia kontrolatuko da, txip irakurgailua ere erabiliko da, uhala eta korrearen erabilpena kontrolatuko da, arriskutsua dian animalixen kasuan muturrekua edo bozalan erabilpena ere bai, garbitxasun kriterixua zorroztuko diaz, txakurrek bere espazioa izan dezaten ere txakurren gunia sortuko dira, esateako hurrengo aztietan asmoa da Santa Batako gunian lanian hastia, txakurren gune bat sortzeko, eta bestalde ordute gisa, edo egute gisa, jarriko da gune batzuetan txakurrak libre ibili alizateko.
bueno, ez da hasiera baten eguneko unian lortuko, baina, bueno, herri txarron da danon ekarpenakin, jungo gea hobetzen eta geixo lortzen. Hoxe. Erki, Jose Angel... Bueno, arautu hitzak nahi duena esan mugak jarri, ez? Eta batzun burutikan segura asko pasatuko da, eta esango da, askatasun falta, ez? Askatasun falta. Askatasuna, nik ezin den txakurrakin, nahi duten bezala ibili. Bai, eta ez, orduan, ikusitza, garoak esan, komentatu da moduan, ez? Zeko purura iritsi dan, herrixan dagoan, txakurko purua, zenbate igodan, eta horrek tarteka sortu dian arazo eta arazotxo batzuk, garbitasun aldetik, erasun aldetik, deskontrolen aldetik eta bai erakusten duena da, arautu beharra pasagoela eta, esan dezun bezala, eguneratu ere bai, den baraki pasagoena, eta eguneratu beharra ere bai. Orduan, nik uste askatasunen kontrastikuala, baina bai mugatu behar dela, askatasun hori bai, baina mugatu. Nik uste, batez ere garbitasunei behira, nik uste kezka hondizenak, garbitasunak danok kejatzen gehan, nik uste herritxarrei askotan entzutzen dizo kalian bertan ere, oain hemen bastarrian txixea ala eta txakur kakadi alamen dinok ez du izetzen, dinok ez du jasotzen, dabar, bado jende bat, seguro, barakitz badagoena, jende bat bere maskota o bere txakur hori zaindu, ondo zaindu, eta bere etxen ditun biharrek eta gauzak jasotetxuna, baina beste asko ez. Orduan, bai, arautu behar da, bai, mugak nun jarri behar dian da, zehaztu behar dira, eta nik uste, bai biharrezkoa dela. Baina, eta bukatzeko esango nuke bakarrikan, bestaldetikan, lehen izan zen bezala, oain izango den bezala, eta gero ere bai, zaila izango ala betetzia. Zaila izango ala, gain-gainen onbihartzealako, personak alako txiak alako, batzuk finak dira, responsabilidade arduratzua dira, beste batzuk berriz, alba dugu eskutuan, ole biltzen dira. Orduan, oso zaila izango da, onbihartzea gainean, izunak eta jartzen dira, izunak inare kontu zibili behar da, en fin, zaila, guk talde bezala zaila ikusten dugu. Biharrezkoa bai, baina zaila ikusten dugu. Baina, bueno, hemen publikoa hitzeiten ari garen aldetikan, bai esan, erantzukizunez jokatzeko, ez? Txakurrak eta dakasuenok eta erantzukizunez jokatzeko herrixan, aldik eta gure bastarrak eta kaliak eta inguruak aldik eta garbixen eukitzeko. Erke, Jose Angel, Inigo? Bai, bueno, lehenengo zuen baimenekin aipamentxo bat, emisioei buruz, hor alkateak aipatu du, telebistaz emisioari buruz, bueno, nik uste dut erronka handia lortu duela udala honek, eta zoriontzekoa dela. Gure partetikan, hemen gozain partetikan, eskatuko dugu, ardura, lehen baldin bagenuken ardura orain behar bada, apurtxo bat gehiago, ze mundu guztien begitan gaude, baina aurrera pauso bat izan da, denbora eraman du, bi legealdi gitxienez, nidak idala bintzat, bi legealdi gitxienez, hasi ginela honi buruz izketan, eta izan da, hiru alderdia konpartitzen ginen aldarrikapen bat, eta gure ikuspuntutik bintzat da, aurrera pauso handi bat, bintzat herritarrak gai izatea, hemen erabakitzen diazen hainbat gauza, testigu izateko. Ikusten dugu, adibidez, pauso bat eman diala baita ere webguneakin, webguna tresna potente bat bilakatu da, udaleko webgunea, eta horrek emango du bide, hainbat aurrerakuntza egiteko herritarrak informatzeko momentuan. Baina bai gustatuko leitzaiguke hau, pauso bat izatea, herritarrak ikusten gaituzten neinean, pizkat beldurra pizkat kentzia udalan kudeaketearen ingurukua, pizkat arrotz, gu bintzat eta kauza entzazidioa arrotz egiten zaigula behar da, herritari arrotz egiten dela hemengo lana, udalbarneko lana, eta honek emango du aitzakitxo bat, ikusteko ez dela hain komplikatu eta behar badan norbait animatuko da, hemen guko den tokian jarri eta goteko. Eta
Eta, bueno, hori esan da, bai, denbora ere mandu eta bai, goraipatu, komunikazio departamentuak egindako lana, ze hau, udaleko baliabidekin eginda dago. Ez da, kanpoko enpresa baizik eta hori lorpen handia da. Eta, bueno, hau, horrekin bukatzen dut. Eta, bueno, onzartzen nahi ordenantzan ingurukoekin. Bueno, garoak egin dugu laburpen hon bat, zelan izan da tramitazioa. Gure partetikan nahiko genduke eskertu, gobernazioko batzordetikan eraman dan prozedura. Hasi izan, joan zan urteko iguga berri izan. Testu inguru nahiko bitxi baten, elkar bizitza mehatxupean zagoan testu inguru baten, eta bertan egindako lanketa, eraman gaitzu, azkenian ordenantza hau mai gaina ekartzea, ez? Berak aipatu duen bezala, motribuko ordenantza egokitu beharra zeukan, hain zindari izan ginen, baina egokitu beharra genukan, eta ikusten den bezala ordenantzan, bi helburu nagusi bermatzen dira. Batetik animalien eskubideak, ordenantzan zati handi bat animalien eskubideak bermatzeko dago dedikauta, eta beste aldetikan, beste aldea, elkar bizitza, ez? Ezinbestekoa dela, baita ere, herri baten arruan. Gu bai eskertzen dugu, inkestan parte hartu zuten jendia, eskertzen dugu zeuka aipatutako mutriku txakurtaldea, etorri zezela bai bilereta eta garpen interesgarriken zutelako. Eta, bueno, gu bakarri nahiko genuke hemen apunte motz bat, motz batzuk. Alde batetikan, lehen aipatu den nolan animalien eskubidea bermatzen dian eta bi atal daude. Alde batetikan da, debekauta dauden gauzak, debeku batzuk, Josak elaik apatu du, dauz bedirauta, kudeak eta elkar bizitzan inguruko debekuak. Baina daude debeku batzuk, animaliei egokitzen diazen debeku batzuk. Eta gure ikusmutetik amentzatu oso aberazgarria da, ez? Azkenean animalien erabilpena, sufrimentua eragin dizaioketen tokizetan, teatrotan, mutilazioak, salmentak, interesgarri benetan merezidu irakurtzea atal hau, ez bakarrik herritar bezala txakurra daukaten, txakurrak, da txakurretekin oso finkatuta dago, ez, argudian, baina baizik eta ikusteko, esfortzu handien dela animalian eskubidea bermatzeko, eta hau gauza interesgarria da, eta ona gura nontzako. Orduan da, atal hori debekoa dozena, eta gero, aztertzen bada infrakzioak, larriak eta oso larra ideazena, bertan bai agertzen dira, argumentu batzuk, non ikusten da, udalonek badakala preokupazio bat, bai elkarbizitzakin, bai ardura, animalien jabien ardurakin, eta baita animalian onerakin, ez dakit, ondo esan dudan. Orduan hori bai, oso ondo, orduan hori da dei bat, jendiak irakurtzeko merezi duelako, ez? Eta gero, bai, aipatu beharra daukat, hau da gure talde barnean egin deun, irikizia zaigun bide bate, ez? Bata, aspalditikan irikita geudena, eta gure talde barnean, aho batekotasun bat ez daukaguna, baita ere, eta ordenantzan neurri baten jasotzen da, ez? Jasotzen da. Ipintzen da, espreski jasotzen ez duen eginkizunak, ez? Hasieran zerrendan, ez? Hauen artean dago, zezenketak, hiriprobak, zaldiprobak, hori ez bakarrik ordenantza honetan, hainbat ordenantzetan, erabilidia oinarri bezala beste herritako ordenantzak, eta horrek egiten du ordenantza hau aberazgarri ez. Orduan, gure taldean, gu bere momentuan, nahiko denbora, bai egin ginen dei bat, soko moturren inguruko hausnarketa bat bultzatzeko, debate bat bultzatzeko. Eta usten dugu, honek ez du jasotzen momentu honetan, baina hausnarketa gure ekarpena zentzuan izango zen, debate bat irikitzeko. Ez orain, baizik eta, hemen etorkizuna begira, ze oindakau dokumentu bat dala oso potentea,
eta gu behintzat hartzen dugu dokumentu ireki bat bezala. Eta gu jabetzen gara debate hau, ez da gure talde barneko debate, baizik eta herri osoko debate bat dela. Eta ezin dela hemen gauzak edonola sartu. Orduan, hortaz jabeturik, izan hemen dakau tresna bat, eta debate hori irekitzeko dei bat. Eta gero, beste bat, eta behar bada, orain garok esango dit, eta zeba esten juten esan, hori, garatzen ginean momentuan, espertago etxan zari, holako gauzak, ez da borondatez eginiko gauza bat, eta hau da, honek daka zer ikusisa katuen koloniakin. Bai, nik eta Ruben mendikan bizinegotziok, ekologiako bizinegotziok, egon ginean bere momentuan elkartuta, Mutrikuko, ez nahi goratzen esan, katu zale elkarte batekin, honen katu kolonian inguruko ekarpen batzuk, asunerkia eta batzuk egitera, beraiek bere borondatea agertu zuten, elikadura kontrolatu bat ipintzeko, hemen ipintzen da, ordantzan ipintzen da, debekatuta dagoela katu koloniak, espereski elikatzea edo nork, eta orduan hortarako udalak egokitu du tresna bat, diela elkarte honek, eta orduan honek eramaten dute kontrol bat katu poblazioan, eta beraien elikaduran. Orduan, gure barnean bebai iriki da, beste debat honen inguruan. Zein da debatea? Zan daiteke modu batera, animalismoa eta kontserbazioaren ingurukoa. Hau da, animalien eskubideak, adibidez katuen eskubideak, eta bestaldetikan konkretuki katuek konservaziorako suposatu dezaketen mehatxua. Orduan, hau, barkamenez eskatu ditzen dut, debatea honeak hartzen dut, baina ez da debate bat nahi dugula ireki dokumentu honen ondorengorako, ez? Hau da, badao ikerketa batzuk esaten dutela katuak, depredatzaile zorrotza diazela. Depredatzaile ehiztari abilak diala, eta orduan suposatzen dutela mehatxu nahiko serio bat bioaniztasunarekiko. Hau da, udaleko ekosistema baten barnean ere eragin latza izan daiteke. Oin esaten dudana kontrastagarria da eta debatigarria da. Baina, badaude ikerketa batzuk hori, hau, hola demostratzen dutela. Beraz, hemen gure apustu izango zen, alde batetik noni buruz debatitzea, ze guk ez dakigu guk arrazoi osoa daukagun, behar bada bai, behar bada neurri batea arte, dezakegun, baina, hori, usten dugu, bintzat, hausnarketa bat eskatzen duela, katu koloniak. Beti ere, ekarpen hau ekartzen dut, lehen esan duen bezala, ordenantza oraindikan gehiago aberasteko. Orduan, hau guztia hau azalduta, guk, dudai gabe, ordenantzai aurrerako babesa ematen diogu, eta espero du, aberastea, denborakin aberastea. Oso no, lehenengo buelta bat indeu, pixkate agerpena eta lehenengo balorazioak etetxeko, ez da bigarren bueltan biharrek ikuste zuen, ez dela ja aurrengo deu, eta gaur egun berezia da gau, etxian publikoa bakau, eta pixkat hemen gela hontan batuta gozenok badakigu hemengo dinamikak eta zela izatean, baina gaur etorregia ona ordenantza bati onarpe bate matea, eta iruditzen zat, oantxe ikusi dela udal dinamika bat zer dan. Ordenantza batekin amatxu eta ematen dugu, bake pixka badakau, amatxu dugu prozeso bat, inigok ipini dugu mai gainean, bigai lanian segitzeko. Sokamuturrena bat eta bestia katuen zea ez da geixa. Orduan, hoize da, ordenantza bat atea dugu, baina
horrak hau, bixarko, etziko lanak ja zain, ezta? Hori da udal dinamika, hori da udalan, ezta? Barruko lan hori kalian askotan ikuste ez dana, baina hemen barruan bizi duguna. Erki, ondo ino, etorkizuneko lanak apunte batzu bota dezuz. Erki, orduan, animaliak edukita babesteko udal ordenantzari hasierako onarpena ematearen aldeko bozkak. Beraz, laugarren gaixa, udal ordenantza hasierako onarpena hau batez, ematentzako. Gaur esku artien gendukazen gaixak landu ditugu eta erreu galderen tartia gehatzentzako. Udal batza maitxu aurretik, maixa sostenok, zoze baldin bakazue. Bueno, honen bestez, Urtarrileko udal batza amaitxu da. Lehenengo saio izateko telematikoki, nahiko motza izan da, ez da beti ala izaten, Luzio ere eramaten bakigu udal batza, baina gaurko abintza lehenengo izateko, xoe, ondo junda. Urrengoetan, berriz ere ikusiko galakuan, etxeian sostenoi, eskerrik asko horregotiarren, da eskerrik asko gaina, danon izenian, ez da, iruditzen zaku lehen inigok esan dan bezala, hiru alderrixok bilatzen gendun helburu bazan, emisioak online gitxia eta hemengoz. Beraz, esan dakua, urrengo arte. Eta, oain